Sirenatxoa. Historio hau hemendiko sourrun gertatu zen itsaso zabalean. Han, bi uharte zeuden, Cardonia eta Faber. Eta itsasondoan, bi uharteon artean, alegiazko mundu zordagarri bat zegoen, Merfolk erresuma liluragarria. Hementxe sortu zen Sirenatxoaren kondaira. Akme itzuli dazu! Nire zintarik politena da. Miranda! Nor da zure lagunik galantena? Zu ez behintzat, Akme. Urazalera irten behar dut! Arnasa! Arnasa! Mirandaren historio harrigarria hementxe hasi zen Cardonia uhartean David erregearen gazteluan. Erregeren semeak William printzeak gauza harrigarriak iragarri zizkion aitari. Barkatu aita, baina horrelakorik ezin dut egin. Ezin dut, ezinezkoa da. Luzaroan jasan dut isilean ohituko nintzelakoan, baina etsi dut. Sentitzen dut, aita, baina ezin dut. Zer esan nahi duzu? Ez! Aita? Ondo zaude? Toby! William, aurrera jarraitu behar duzu eta Clarissa printzesarekin ezkondu. Lehendik prestatuta dago. Horixe da arazoa, aita. Lehendik prestatuta dagoela. Bakeagatik, William. Faber eta Cardoniaren arteko bakeagatik. 100 urte gerran eman ondoren. Clarissaren aitarekin, Fozel erregearekin tratua egin nuen aspaldi. Eskua eman genion elkarri.
Hitza eman nion seme. Ta ez du neure hitzik jango. Aita, ezagutu ere ez dut egiten da. Eta inondirenak entzun ditut berataz, zikoitza eta maltzurra omen da. Maskor bat Faberko behartxuentzat? Beste bat etxerik ez dutenentzat? Eta beste bat goseak akabatzen daudenentzat? Alferri galdutako dirua. Obedenak aitatxorentzat eta biontzat. Eta Kardoniagatik, Clarissa printzesarekin ezkondu behar dut horrek betirako zoritxarra ekartzen baditere? Alaxe da bai, erregeren semea zarelako. Ez kezkatu seme, maitatuko duzu urteen joanean neuk diotxut. Ondo dako, Clarissa printzesarekin ezkonduko naiz zugatik eta Kardoniar guztiengatik. Mirandaren igoera, hau da, sirena gazteek urazalera egin oiduten lehen irteera, egun gutxi barru izatekoa zen. Irrikitan zegoen, baina ezin zuen inondik inora asmatu bizitzan nola aldatuko zitzaion. Geroztik, sirenatxoa deitu zioten denek, eta inoiz izan den sirenarik ezagunena izan zen. Ez dakitunea heldu arte nola itxarongo dudan. Arrizko jauregi ikusgarriak dauzkate. Eta lorategiak lurre kolorez beterik, eta zerua daukate, eta lainoak eguzkia ilargia. Eta lumadun arrainak, egalei eragin eta zera... egan egiten dute airean. Airea aipatu du norbaitek? Merfolk erresuma oso leku ederra zen zalantzarik gabe. Mendez mende inork ukitu gabe irantzuen. Baina lehorreko gizakiek, untziak egiten ikasi eta itsasoetan zehar abiatu zirenean, noizean behin opariak usten zizkieten urpeko bizilagunei. Tamarinelak non bota zarama, txalupan oraino ote darama. Itxaso barrenera kapitain, itxaso barrenera kapitain, itxaso barrenera kapitain, pozik amaikarrain. Davy Jonesen zabortegira dena, horra! Eskubiderik burugabe alakoak zikin egiten dute gure erresuma. Lasai aizpatxo, itxastarrok ezin dugu ezer egin, badakizu. Gizakiak gu baino asko indartsuagoak dira. Bosta xola, Margoria. Zera, haien erregeari kantu bat kantatuko diot, gure erresuma zein ederra dena salduz. Lotxatu egingo dira eta ez digute itxasoa zikinduko. Gizakiok zeharo unkituta nago, itxasoa zikin dago, zorionak abo. Itxas barrena, lehen zen gardena, arren ez guzikin du. Zentzunez jokatu, zabordenak batu. Gure txea maitatu, harren ez ondatu. Itxasoa laguntzat hartu, harren ez ondatu. Harren ez ondatu, harren ez ondatu. Harren ez ondatu.
Oh, Miranda, ze kantu ederra. Sirenetan ahotsik ederrena zeurea. Bat nator, bikain, Miranda, bikain. Kanta jezu gizakiei alabatxo. Ahots zoragarri horrekin nork ez dizu jaramonik egingo. Gizakiek ez dizute jaramonik egingo. Elkarri ere ez diote jaramonik egiten. Badakit, sarritan ikusi ditut eta izaki hiletsu iguingarriekin ibiltzen dira. Bai, agian arrazoia duzu, tamales. Alere, Miranda, kantaidazu zure kantu zoragarri hori berriro. Gizakiok zeharo ukituta nago, itxasoa zikin dago. Nola kontulari nagusi jauna, Faber erresuma gainbera etorri dela? Alaixe da, maiestate, urrezko maskortxo bat ere ez dago gazteluko dirukutxetan. Zerga berriak ezarri dizkiozu herriari agindu bezala? Bai, jauna. Ogiaren zerga, uraren zerga eta arnasa hartzeko airearen zerga, baina beranduegi zoritxarrez. Ara, Clarissa, William printzearekin eskonduko da 3 egun barru, bakea egiteko, haze txantxa. Eta ondoren, David erregearen urrezko maskorrak eskura dauzkadanean, aginte guztia neurea izango da, aginte guztia! Ez dizu barregura ematen kontulari? Nahikoa da. Ur gainean igaraba maizu, ur gainean trebea gara aizu. Ura gauza ederra da, pozarren ibiltzen gara, handikona hortikara jakizu. Hau amarentzat, ta hemen begirama, egan ni trebeki, abizu. Baina, zer da hori? Hori alabatxoak balunda, nire aspaldiko laguna. 30 urterik behin edo etortzen da. Balun, hau pozazu berriro ikustea. Inguruan zer duen begiratu ere ez du egin. Harrapatzen badut harrapatu. Up. Begiak, aitatxo. Orain ireki. Sorpresa! Tan, tan, taran, tan, tan, taran, etzidamu! Aitatxo, estei baskarirako irrikitan nago, hau poza. Ez poztu gehiegi, Clarissa, diruagatik ari gara honetan, ez beste zergatik. Eta jantziak, beltza izan behar du, okerrez panago, ezkon berria barik laster alargun berria izango zarata.
Miranda, zure urtebetetzea da? Zorionak, Miranda, esnatu. Zorionak, Miranda, zorionak. Akme, eskerrik asko. Barkaidazu, neskato. Eskerrik asko. Zorionak, urazalera irteteko adinera heldu zara. Zorionak neure partez ere. Gaurko egun hau ez duzu inoiz ahaztuko, Miranda printzesa. Zer, Miranda? Etzoaz gora? Bakarrik igo behar duzu, badakizu, horixe da araua. Mirandak oso bidaia luzea hasi behar zuen susmoa zeukan. Hain maite zuten etxekoen ondotik urrun. Miresmena dizut, William, ene seme. Banekien nire semea gizon handia egingo zena. Pozik egin beharrekoa egingo duzulako? Egia esan, aita, oso gaizkinago. Zorabioa? Untzia azkarregi doalako? Abiadura moteldu! Ez aita, ez da gorputzeko gaitza. Bihotzekoa baizik. Zer egin orain guk lastarekin? Zer egin orain guk lastarekin? Bota lasta! Uretara botako dugu! Uretara botako dugu! Uretara botako dugu! Ordoa lasta! Oh, ez! Bai, Balum, azkarregi hasten dira, ala da. Barrazoia duzu itxasoko errege. Neskato miragarria duzu, Miranda. Niri alaba migrazioan joan zela ere badira hainbat egun eta gau. Zoragarria da itxasoa, bidaiatzeko, arrainak harrapatzeko eta zaborrak botatzeko. Itxasoan dena galtzen da. Balum!
William! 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 Barkatu, maiestate, baina ez dago. Untziarekin batera galdu dugu. Ez, nire semea ez. Jarraitu egin behar dugu, maiestate. Txalupak zuroa dauka eta haizea indartsuago dator. Ez dakit Faberrera helduko gara. Biziko zara. Oraindik ez duzu arnasa galdu. Esnatzen ari zara. Sirenatxoaren lehen musua emango dizut. Sendatzeko. Zeinen galanta zaren. Mutilak! Hor dago! William printzea da! Eta bizirik dago! William printzea bizirik dago, maiestate!
Bera da. Nor zarazu. Zergatik zaude hain triste. William, etorriko zara unetxo batez. Ze izen zoragarria. Gizakiok zeharo unkituta nago. Itxasoa zikin dago, zorionak. Bera da, sirena kantatzen. Ez dago sirenari gazte, ipuinak dira. Bizia salbatu zidan. Ikusi egin nuen. Burua joan zaio. Urgazi gehiegi edango zuen gaixoak. Arren ez ondatu, arren ez ondatu. Sirenatxoak zeharo txundituta bueltatu oiziren lehen aldi zurazalera igota gero, baina pozik ala ere ondora itzultzeko, Miranda ez ordea. Leku zoragarria izan behar du ba. Bai, ala da. Arnasarik gabe utzi ninduen, baina... Txakurren bat ikusi zenuen hango janala? Ez, Akme ez da hori. Nola salduko dizuet? Bizia salbatu nion gizaki ura. Bekiak izten ditudanean aurrean ikusten dut. Gora itzuli nahi dut, eta lehorrean bizi. Lehorrean bizi? Ez, itxasoko astiari laguntza eskatuko diot. Hartu dut erabakia. Ez zara damutuko, Miranda? Naiz damutuko, erabakia hartuta daukat. Itxasoko astia? Hor zaude? Amandre? Amandre! Bai, Miranda andereñoa, hemen nago. Zer nahi duzu? Gizakia izan nahi dut benetako neska. Gizakia? Hauxe barregarria. Eta zangota guzti, jakina. Ez egin erokeriarik, Amandre. Arren, Amandre. Egin dezakezu? Bai, jakina. Zangoak izango dituzu. Badaukat horretarako edabea, baina... Badut adina. Ez diot horregatik, Miranda. Edabeak zangoak emango dizkizu. Ahotsa ordea, kendu egingo dizu. Eta ezingo dut ditzik egin? Ez, urte betez. Edabearen eragina galdu arte. Urte bete? Edo gizakien arteko printzeren batek musua eman arte. Ahotsa itzuliko zaizu eta gizakia izango zara betiko. Gizakia betiko? Ez zaitugu gehiago ikusiko. Bai horixe, nik ez dut gizaki printzerik ezagutzen da. Erokeria hutsa da, Miranda. Ez duzu lertzen, Akme? Ez daukat beste biderik. Edo zerrekingo nuke gizaki ura berriz ikusteko. Ea, erabaki!
Ba, prestatu edabea. Mesedez, Miranda, mesedez eskatzen dizut. Etzazu edan. Ai, ez! Edan egin du! Itzuli, Miranda! Itzuli! Itzuli! Zurbildu hona, txima luze hori. Tobi, lasai lagun, lasai. Uretan salbatu ninduen sirena. Ametxetan ezoten abil. Baina zu, neskazara, nortzara. Zakurto baldarra. Faberko gazteluan esnatu zen Miranda, baina etzekien non zegoen, ez da haraino nola heldu zen ere. Orain zangoak dituzu, bai bitxia. Zer, ez didazu ezer esan nahi, Miranda? Esnatu zara. Hobeto zaude? Hondartzan aurkitu zaitut, igara batxoarekin batera. Ah, hor zaude. Atzo ezagutu nuen sirena bat gogorarazten didazu. Bizia salbatu zidan. Ez dut gehiago ikusiko. Sekula. Inoiz ere ez. Ez dakizu hizketan? Ara, ezkondu egin behar dut bihar. Arazoa da, ez dudala ezertarako gogorik. Ez dakit zer diodan ere. Ezin diot inori ezer esan. Barkatu, joan egin behar dut. Zure izena baneki behintzat. Haizu, ederra egin duzu, Miranda. Oh, sentitzen dut, Miranda. Ez zaitut galdu nahi eta ez zaitut horrela ikusi nahi.
Txakur zorriztoa. Aita! Zer, Clarissa? Gogoan duzu William printzearekin eskonduko naizela bihar. Ordu batzuetarako? Oso denbora gutxirako gogoan dut, bai. Ara, aita, oso mutil galanta da. Ezin dugu luzaroago eskonduta jarraitu? Behin bakarrik azalduko dizut hau, Clarissa. William printzearekin eskontzen zaren unean bertan? Arenak egin du. Eta haren aitarenak ere bai, ondoren, haien diru guztiak geure bankuan sartuko ditugu. Haien diruak geure bankuan. Aita, hain mutil galanta, alferri galduta. Aste bete baino ez, mesedez. Ez, Clarissa, ez esan dut. Ez aste bete, ez egun bete, ez ordu bete. Fosel erregearen plana jakin zuenean, Mirandak Williami eta honen aitaria bisatzea erabaki zuen. Hitz egiterik bazenu behintzat. Arduratzen ez badira. Zergatik gu euretaz arduratu? Gure ezpagaixoa, zer egin dezakegu? Egingo ez du ba negar. Horrelaxe amaitzen da kondaira, uretako izakia lehorreko bihurtzen denean. Baina zer egiterik ez daukagu? Bai, badakit zer egin. Barkatu neskak, baina sirenen hilea beharko dut, eta hile asko.
Gizon hau eta emakume hau jainkoaren aurrean ezkonduko dira. Zuetariko inork, baldu eragozpenik. Gero azalduko dizut dena. Orain edan hau azkar. Ai, ez! Berriro lengoa! Beste buru bat hasiko zaio! Ez esan lelokeriarik, Akme. Oh! Ahotsa daukat! Hitz egin dezaket berriro! Eskerrik asko. Ez dizula luzaro iraungo esan du itxasoko aztiak. Minutu batzuk baino ez. Ez. Eta zuk, Clarissa, Agapita, Myrtle Megatroid, Mabel Fossil Printzesa. Ez. Fossil. Hartu nahi duzu William, Louis, Philip, Charles Printzea. Ez! Ezkontza ezin da burutu. Zer? Ezin da burutu zer delata? Ez dakit nor zaren neska, baina ezin zara hemen egon, hau errege ezkontza da. Neu ere errege odolekoa naiz. Ni Miranda nauzue. Itxasoan, urpean dagoen Merfolk erresuma ederreko printzesa. Eta sirena naiz. Hori oso ondo dago, alabatxo, gauzak zuk diozun bezala badira, baina ze zer ikusi du eskontzarekin. Gizon horrekin egin nahi zaituzte printzea eta biok. Nik? Ez horixe. Guil? Berak eta alabak zuen diru guztiak hartzeko. Neskak gezurra dio. Sirena. Nik sinesten diot. Bera da bizia salbatu zidan sirena. Gehiago etzintu dala ikusiko. Uste nuen. Edo gizakien arteko printzeren batek musua eman arte.
etorkizun zoriontsuaren alde. Zein dagizu eta aurrerantzean ez dugula itxasoa gehiago zikinduko. Nik ez du zikinduko, behintzat. Gizakiok zeharo hunkituta nago, itxasoa zikindago, zorionak gabo, itxas barrena, lehen zen gardena, harren ez guzikin du. Zabordenak batu, gure etxea maitatu, harren ez ondatu. Itxasoa laguntzat hartu, harren ez ondatu. Harren ez ondatu, harren ez ondatu, harren ez ondatu.